Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Uxuetik Tafallara joanen gara. 20 kilometro dituen ibilbide erraza, eta gainera baita ere ibilbide honek dauka bere historia. 1056 garren urtean, Aragoiko erresumak, Nafarroko erresuma konkistatu nahian, hemen bertan egon zen bataila hori Aragoiko erresumak galdu egin zuen, eta geroztik urtero erromeria bat ospatzen da. Berez, erromeria Tafallan hasi eta Uxuera etortzen dira, apirilan izaten da, apirilaren 25ean. Kasu hontan alderantziz eginen dugu, Uxuen hasiko gara eta Uxuetik Tafallara joanen gara. Erran bezala, 20 kilometro dira, eta ibilbide hontan ezagutu gehitugu bai herri eder hau, Uxue, Turreseko San Martin eta noski Tafalla. Uxueko herrie, oraindik ere mantentzen du Erdi Aroko konposizioa, hau da, mendi tontor batean dago, Nafarroko erdialdean gaude, eta berez Erdi Aroan, hau Nafarroko erresumaren ia mugan zegoen, eta horregatik mendi tontor batean egotea, eta gainera baita ere ikusten dugu zenolako gaztelu edo gotorleku antza daukan herriak. Baita ere, hemen gondarea ikusgarria da, alde batetik daukagu noski mendi tontorrean eliza, Uxueko Ama Berjinaren eliza, garai batean hor zegoen baita gaztelua, baita ere Carlos Bigarrenak saiatu zen unibertsitate bat hor sortzen, eta hemen bertan daukagu baita ere beste elizar baten errestuak. Baita Erdi Aroko eliz bat, eliz gotikoa, San Miguelen eliza, naiz eta gaur egun, ikusten dugunez, ia erorita egon.
Oraintxe bertan hemen gaude Uxueko Ama Birjinaren elizan. Eliza hau, eliz berezia, arras konplexua da. 11. mendean ja baitugu hemen aztarna batzuk, eraikin puska batzuk, eta gero hortik aintzin baitugu eliz romaniko puska bat, gero 12-13 mendeetan baita ere eliza handitu zuten, eta batez ere 14. mendean, Carlos Bigarrenarekin, Erriberriko gazteluarekin pasatu zen bezala, dauka olako fantasia punto bat, non eta ez da bakarrik eliza, ez da bakarrik ere eliza eta gaztelua, baizik eta gainera baita ere saiatzen dira gaur ederra bat sortzen, bertako inguruko ikuspeekin jokatzen, horregatik baitugu olako pasealekuak, baitugu olako lehioak, klaustroa, eta gainera, kontutan izan behar dugu baita, orduan, 14. mendean, hemen ondoan, bazegoela gaztelu bat, eta gainera Carlos Bigarrenak saiatu zen baita hemen unibertsitate bat sortzen. Elizaren sarreran, ikusten dugu portiko eder bat, portiko gotikoa, eta hor ikusten ditugun pertsonaiak, alde batetik daukagu azken afaria, hau da, hor dago Jesus apostoloekin afaltzen, eta berriz goitik aldean hor daukagu Ama Birjina aurrarekin eta baita ere 3 errege magoak. Bueno, hemen daukagu zuzara Giarteko kudeatzailea, eta badakigu leku ezberdinak erakusten dituzuela Nafarroan zehar, kasu honetan baita ere bisita guiatuak egiten duzue Uxuen, ezta?
Alaxe, bai, Giarte orain dela 14 urte sortutako enpresa da, kudeatzen ditugun ondare balioen artean Erriberriko errege jauregia garrantzitsuena da, bisitari gehien jasotzen dituena, baina gure ardura da lurraldeak eskaintzen dituen beste balioak agerian jartzea, eta nola ez, Uxue balio hauen artean dago dudarik gabe. Gure proposamena Uxuerekiko izango zen nolabait Erriberriko errege jauregia bisitatu ondoren Uxue bisitatzera joatea. Hemendik 18 kilometrotara kokatutako Erdi Aroko herri oso polita da, bisitatu behar duguna, dudarik gabe, eta hantxe Eneko Aritza agindutako eliza ezagutzera joatea, noski, eta herria berak, ez? Uxue Nafarroako erresumaren talaia oso garrantzitsua izan zen ere bai, alde horretatik. Behatoki derra, iaia Nafarro osoa ikusten da. Behatoki paisaia ere interpretatzeko oso leku aproposa, bai Pirineoak ikusten ditugu, baita Monkaioa ere bai, egun argi batean, beraz paisaiaz disfrutatzeko ere bai, beste joateko aitzaki bat. Eta, bueno, herriaren kaleetatik pasiatzea baita ere, ez? Hantxe bizitak eskaintzen ditugu igandero, bai, orain arte eskaintzen genituen bakarrik taldeentzako, bai, baina orain dela hilabete bat, hasi gara igandero eskaintzen, bai, bisitari individualak bisita, Uxuera bisita egiteko aukera izateko, eta aste santuan egin ditugu egunero baita ere, honako maiatzako zubian egunero eskainiko ditugu ere bai, eta udara partean abuztuan egunero gongo dira ere bai, goizeko 12an. Bai, berez, Uxuen ikusi dugu, alde batetik bai, eliz ederra hau, nola dago, eliz gaztelua ez, eta gaina ez bakarrik gaztelua edo eliza, baizik eta gaina hori ez, behatokia, Nafarroko behatokia, ze paisai ezberdinak ikusten diren, baita ere ikusi dugu oraindik gaur egun hor badagoela oraindik transhumantzia pixka bat ez, ikusi ditugu ardiak eta ja ez dakit lehenago bezala ekartzen dituzten, edo noski ja kamioi ez ekarriko dituzte ja bardetara, baina naski hortik pasatzen zinen ez da? Bai, ala zen. Gaur egun oraindik hartzai bat daukagu Uxuen, eta hartzaiak edo ardietara lotuta ere bai gastronomia, ez? Ere aipatzekoa da Uxuen. Hartzaien migak jatera joatea ere oso aukera ona da. Zautu dugu Uxue, leku ederra, eta bagoaz ja Unseko San Martin aldera, eta gero ja Tafalla aldera. Ongi, bidaion, eta nahi duzuen arte. Mi esker. Aio.
Usuetik atera gara eta bagoaz ja Tafai aldera. Orduan, hemen ikusten ditugun ikuspegiak, ikusten ditugun paisaiak, erran dezakegu ia Nafarroko bihotzean gaudela. Hau da, alde batetik daukagu, hortxe ikusten da Monkaio, elurtuta, Erriberri daukagu hemen azpian, baita Tafaia, Unseko San Martin, inguruan ikusten ditugun haize errotak, eta paisaia aldetik erran dezakegu paisaia arrasa aberatsa dela. Alde batetik, baitugu hemen zekaleak, baitugu baita ere olibondoak, mahastiak, berez arras famatuak dira hemengo bai ardoak eta baita ere bertako olioa. Eta baita ere, aipatu behar da, zenolako garrantzia zaukan eta oraindik gaur egun dauka, hemengo transhumantzia, hau da, garai batean eta orain ja neurri txiki batean, gibelean daukagu Pirineoak eta Pirineoetatik ekartzen zituzten ardiak, zeharkatzen zuten hemengo paisaia guztia eta neguan bardetan uzten zituzten. Gaur egun, oraindik ere ikusten ditugu ardiak eta berez famatuak dira Usuen, bai hemen jaten den bildotxak, jaten den ardia, eta baita ere migak edo ogi papurrak. Hau da, artzainak jaten zituzten ogi papurrak. Oraintxe, Unseko San Martinen gaude, berez hemen daukagu San Martin de Uns eliza, eta gaude justo herriaren mendi tontorrean, hau da, herria baitare dago mendi tontorrean, eta hemen kaskoan, hemen bazagoen baitare gaztelu bat, noski Nafarro guztian pasatu zen bezala, gaztelu hauek konkistatu ondoren denak bota zituzten, eta orduan hemen oraintxe bertan daukaguna da eliza, Erdi Aroko eliza, 12. mendean eraikitetako eliza, baita 13. eta 14. mendeetan haunditua, eta elizonen zati famatuena bertan dagoen kripta da. Kripta, baita Erdi Aroko kripta bat, kripta erromanikoa, eta ezagunak dira Nafarroan batez ere bi kripta, alde batetik Leireko kripta, eta baita ere eliz hontan azpian dagoen kripta.
Eta hemen bukatzen dugu gaurko ibilbidea, ja Tafallan gaude. Berez, Tafallan aurkitzen ditugu hainbat eliz, hainbat jauregi, tamalez, Nafarroako erregen gaztelua eta jauregia suntsitu zituzten, baina gaur egun ikusten ditugu bai Erdi Aroko elizak, baita ere 18. mendeko jauregiak, hemen adibidez Menkos jauregiak, edo Errekolekten komentua. Eta berez, hemen ja bukatzen dugu gaurko ibilbidea, erran bezala Uxuetik Tafallara 21 kilometroko ibilbidea egin dugu. Bidean ikusi dugu bai Uxue, beren eliza gaztelua, baita ere Untzeko, San Martin de Untzeko herria, eliza, eta hemen ja bukatzen dugu. Nafarroko iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.